Funtzio banaketari buruz arituko dira Jason eta Alex. Bi ikuspegi, Euskaltzaleen elkartearen ikuspegia Jasonek eta udaleko euskara teknikari baten ikuspegitik Alexek. Alex hasiko da gaurkoan islari, biek ala biek gai berari ekingo baitiote ikuspegi desberdin edo ikuspegi anitzetatik. Alex Badillo ingeniaritza teknikoa ikasi zuen, eta bertan euskaldundu zen. Hango euskara taldean ere aritua da. Han amaitu, aekan ibilitakoa ere bada, geu elkartea sortzeko lanetan, eta baita geu Gasteizko aldizkarian ibilitakoa ere han eta hemengo lantxoak eginen. Urteak joan zaizki hortan eta azken 13 urteak Gasteizko udalean euskara teknikari legez. Ni lehenago esan behar dut, hona etortzeko eta esan ziatenean, nik hasieratik garbi utzi nahi nuen, nien nintzela inor Gasteizko udala ordezkatzeko, ez nuela Gasteizko udala ere ordezkatu nahi, eta berez, zergatik ikusten nolako, azken batean nik bertan lan egiten dut teknikari moduan, eta ona ekarri ahal nituen hausnarketa gehiago ziela, hausnarketa personal batzuk, bertan lan egiten eman ditudan urte horietan eta ateatakoak, eta zorren beste Gasteizko udalak honen inguruan eduki ezaken jarrea bat, bai? Dena den, ala beharretzeta, han ikasi duena, da kontatu behar duena, eta hori da nire oinarria, eta hori da bizkia kontatuko duena. Nire asmoa zen, hasiera batean, abiatzea eta hor udalean bertan eta euskara zerbitzutik, eta tenduan egin dugun lanetik, batez ere parte hartzearen ingurutik eta parte hartzearen ikuspegitik eta azaldu nahi nuen. Bigarren atal batean nahi nuen pizkat azaldu hortik ikasitakoak, uste dut lehenengo parte horretan kontatuko duena garbi utzi nahi dut ez dela praktika on bat ere, nik praktika on bezala ere ez dudala saltzen, da bizipen bat, azken batean, esperientzia bat, hori egin dugu eta horrela kontatzen dugu. Hortik uste dute ikasi dugula gauza asko eta ikasi dugun hori kontatu nahi duela eta eroskatzen zidaten aurrera begirata nola ikusten genuen etorkizuna, hor palankak eta zubiak eta aipatzen ziren eta abertzeitzu izan daitezken gure ikuspegitik eta palanka, ni 4-5 puntu eta jarraitu mainean, niri orain momentu hauetan pentsatzen laguntzen didatenak. Beste gabe, ez da asko pretensio gehiagorik gabe eta egin nuen aurkezpena. Anekdota moduan, kasi kontatzen dut, hor, ni justo udaletxean hasi nintzen 2004an, hortxe sortu zen Euskadin Sektore Kontseilua, hor parte hartzeako organo gisa planteatzen zen, udalak eraman behar zuen hizkuntza politika definitzeko eta hizkuntza politika horri jarraipena egiteko parte hartzeako organo gisa definitzen zen, gero-gerokoak, eta handi gutxira, 2005an bertan, Euskara Bizi Berritzeko plan nagusia hirian martxan jartzeko erronka egin zitzaigun. Hor, metodologia aldetik sartu berria ginen, ni neu eta lankide gehienak eta garai horretan sartu ginen udaletxean, nahiko inesperientzia askoekin, gauza nola egin behar ziren administrazio batean, gauza nola egin behar ziren gehiagik ezagutu gabe, eta egin genuen genekin moduan. Beste leku batzuetan egiten genuen bezala, jendeari galdetu eta jendearekin egon eta saiatu horrela gauza definitzen. Hor, metodologia aldetik hor, ikusten nuen hiru oinarri edo zutabezegola, alde batetik Euskadin Sektore Kontseilua, parte hartzeako organua zen neurrian. Hor, egiten genuen planteamendu bat, EBPN eta jakeneko gauza zabala den, eta hor sektoeka banatu beharra, eta hor lan mai sektorialak eta definitu genituen, lan mai horietan eta lan dualizateko arlo bakoitzean hizkuntza politika zen izan behar zen, eta ero ikusten genuen, aholkularitza laguntza tekniko baten beharra aholkularitza ekin eta aritu ginen. Batez ere, alde batetik eta laguntza tekniko hori beharken nolako, persona bat, guri laguntzeko horren bilerak antolatzen, lanak antolatzen baina bitxia da, baina garai horretan ikusten nuen ere, bitartekari papea ere egin behar zutela, zubi papea egin behar zutela.
ikusten zen, Euskararen inguruko gizarte mugimendua eta udala bera, baita udala barruan Euskara Zerbitzua ere, nahiko urrun zeudela eta nola egiteko horrelako aholkularitza tekniko batek zubi papera egin zezakela eta nor egon zitezken mesfidantzak, kontraesanak eta bar lehuntzeko aukera eman zezakela eta horrela egin genuen. Antolatu genituen 6 lan mahai, saiatu ginen hor lehen dabiziko mapeo bat egiten, horietan bazeintzu ziren Gasteizen hor importanteak izan zitezken edo garrantzitsuak izan zitezken eragileak edo nork zeukan zerbait izateko zabietan, elkarrizketa askotxu egin genuen, hirurogei bat elkarrizketa, hainbat jendeekin, ibili ginen hor merkataritza ganbarako teknikarekin hitz egiten, ibili ginen enpresa batzutako jendeekin hitz egiten, erakundeekin, baina genuen pixka bat ere Euskararen mundutik atera, eta arlo horietan eta zeuden eragilekin eta lan egin. Lortu genuen, eta guretzat oso lorpen handia izan zen, 70 eragile lan mailetara ekartzea, eta bina bilera prestatu genuen, lan bakoitzean 2 bilera, 12 bilera orotara, 3 orduko 12 bilera, pentsatzen dugu asko dela. Eta zen oinarrizko dokumento bat, 70tik gora ekintza eta jasotzen zuena neko konsensuatuak, bai? Neko pozik, guk egindako eta gainera orain 10 urteko perspektibaekin ni uste dut, gauza polit bat egin genuela, bai? Hor, problema beste bat ez zen, bai? Problema zen, gero balorazioetan sartzen garenean, ikusten zen hori, bide hori guztia, guk barrutik, eta gure jakintasunetik, ontzat eta ematen denuen bide hori guztia, ez zuela inola ere azebetetzen, kanpoan, eta hor, batez ere hor Euskararen inguruko gizarte mugimenduan, eta zeuden nahiak. Alde batetik, zegoen hor kontu objektibo bat, por supuesto, jakina hori nahiko ez zela, gehiago egin zitekela eta ez zela behar beste eta plantatzen. Eta gero ez taldetik ere ere baloratzen dugu, hor ireki zela aukera bat oso polita administrazioari interpelatzeko espazio bezala edo aukera bezala ere ikusi zela. Eta garai horretan, hori tokatzen zen, horre administrazioari interpelazio bat egitea, eta horren nolabait frustratu egin gintuen horri txiki batean. Gute dikari moduan barrutik eta pentsatzen genuen egin behar genuen egiten egiela, eta nolaiteko frustrazio txiki hori bai sortzen zela ikusten genuen. Gaur egun, esatia, berez hor, 4 urteko plan bat onartu zen, 2006an uste dut onartu genuela, 2009an uste bukatu genuela, ebalatu egin genuen ere modu kolaboratibo batean, modu partizipatibo batean ebaluatu nahi genuen, 2. plan bat egin genuen, hori ere egin genuen elkartekin batera eta hor Euskararen munduarekin batera, hori ere balatu genuen eta 3. plan batean ezatu ginen. Eta beti zaitu gara urte hauetan, guretza ez datu ganean teknikari moduan ari naiz eta ez udal moduan, bai izan dela erronka bat ezatea, egin behar dugu hau Gasteizen, egin behar dugu modu partizipatibo bat eta implikazioekin. Denetatik egon da, egon dira pentsatzen dut momentu batzutan hon ikusten genuen, gainera, esan behar dut, orotara, hor, Euskal Sektore Kontseiluan inoizionis parte hartu dugun 5 persona gaudela hemen, orduan, bagara batzuk, orduan, pentsatu deretatik egon direla, momentu, gozua, non ematen zuen, aukera zeudela gauzak egiteko, eta egon dira momentu batzu, gauzak erabat blokeatuta egon diren, ez aurrera, ez atzera, ezin ibilita, Egin du aurrera, eta pentsatzen dut, hortik ere jarraitu beharko dugula. Aurten bertan berez plangintzaldia bukatu egiten dugu, hasi beharko gara pentsatzen, balorazio txintxo bat egin beharko dugula, noaino heldu garen eta noaino ez garen heldu,
eta guk ere errotonda horretatik ateratzeko bide horretan, bere jauzi berriak egiteko kapasa garen. Gehiago, interesatzen ditzegun, dena den hitzaldi honi begira, esate dizuet, lehenago kontatzen dudala kasik-kasik anekdota gisa. Gehiago, interesatzen zitzegun, zer ikasi dugun, teknikari moduan, eta Euskararen munduan eta biltzen garen neurrian, zer ikasi dugun azaltzea, interesatzen zitzegun, Zaizuet, gu defenditzen dugula, nik neuk defenditzen dudala, parte hartzea horretan sinesten dudala, badakit komplikatua dela, badakit ere perversio txikiak ere badituela, baina nik horretan sinesten dut eta defenditzen dut. Eta hori ikusi dugun, parte hartzea, administraziotik eta parte hartze prozesu bat martxan jartzen dugunean, neurri batean hor, beti egon daiteke edo susmoa egon daiteke beti bi interes ezberdin dagoela. Alde batetik legitimazioa, esate, nik administrazio moduan hau eta hau egiteko presnago, honaino heldu nahi dut, eta hau egin nahi dut jendearekin batera, gero aruntzago heltzen ez banaiz, gutxienez desaktibatzeko hortik gertu daitezkeen kritikak edo gatazkak, edo, jendearekin batea egiten baldin badu, noraiteko legitimazioa lortuko balako. Eta kontrakoari bada, eta badau jende asko, intentzio on askoekin, benetan gauzak aldatu nahi dituela. Eta neurri batean, hor botea harremanak aldatzeko aukera ere ematen duela parte hartzeako prozesu bat. Esate, erabakitzeko eskubidea ez dakit dagoen horrelako prozesu baten baitan, baina eragiteko aukera ona. Eta alde horretatik iruditzen zait beti dagoela aukera hori. Eta beti mugituko dela bi mutur horien artean. Alde batetik eta batzuetan eta legitimaziora makurtu nahi izango dugu edo du prozesuak, eta beste batzuetan hor benetako aldaketarako indarrak eta aukerak eta sortuko dira. Ikasi dugu ez dela bakareko, plan bat eta egiten dugunean, edo modu honetan plan bat egiten dugunean, ez dagoela bakareko ekintza multzo bat. Hor bertan badago jendea, badaude erakundeak, badaude elkarteak, badaude eragileak, aktoreak, badaude aktoreen arteko aliantzak, badaude kontrasanak, badira erresistentziak, badira gauza asko dago. Eta nolabait ere, gauza bat oso gutxitan egiten duguna. Bukatu plan bat, hor helburu batzuk markatu genituen, eta bukatzen dugunean, esaten dugu, zenpututan bete dugun. Eta azten zaigu ere, baloratzea gainontzeko hori guztia esatea. Zer zen, hau abian jarri genunean, bertan parte hartzen zuten aktorek, ze eragiteko gaitasuna zukaten, eta gaur egun eragiteko ze gaitasun daukaten. Eta horre ze mugimendu dagoen, ze sinergia sortu diren, ze nolako aliantza sortu diren, ze nolako proiektu berria sortu diren, edo ze nolako aukera berria sortu diren. Badago alde batetik hor, emaitza sustantiboak eta deitzen diete, eta beste batetik, emaitza erlazionalak edo. Ikasi dugu, eta hori lehenengo personan, ez dakit Euskara teknikariok zubia izan gaitezken, palanka izan gaitezken, baina ez dela batera erosua Euskara teknikari izatea. Hori ikasi dugula. Ez, askotan izan dugu hor, bi munduen artean bizitzeko sensazio hori, lan egiten dut administrazioan, oso ulertzen dut Euskal gintza deitzen dugun horretatik eta ze planteatzen den eta zergatik planteatzen den, eta gu gaude hor erdi bide horretan. Eta askotan ez dugu jakin gure papera zein den. Eta badagoela kontu bat, ez daki zubia ala palanka, baina dela frontoia izateana. Hori ikasi beharko nuke, frontoian irudia ezagutzen duzu, ezta? Gua frontoi bat, pilota botatzen dira eta pilota bueltatzen ditugu, heldu beharko liateken lekura heldu gabe. Zaila da, komplikatua da. Eta ikasi dugu, bagadela, guk ere baukagula zer ezan. Ez gaela, askotan itxeiten da, hor dago alde batetik eta administrazioa, dago gizarte mugimendua.
Eta teknikariak geratzen gara batzutan hor erdiko bidean, bai? Ez bata, ez bestea. Nolabait, bai errebindikatu nahi zen dugula, gu ere badala, guk ere agentzia daukagula, eragiletza daukagula, eragiteko aukera euki aldugula, beti mugatua. Bai? Beti mugatua eta beti jakitea, gauza batzuk guri ez dagozkigula, eta ezin gara horretan sartu. Bai? Erabaki batzuk politikoa dira, eta erabaki politiko ekartu daituztela, eta ez dagokigula guri. Bai? Baina, ere, ez dakize puntutaino ikasi dugun, bai, gure lan margen horiek eta ondo zeharritzen. Ikasi dugu bai, konsensuak eta disensuak oso kontu erlatiboa dira, bai, askotan euki dugu sensazio hori, guazen ahostea zein behar dugun, eta dena garbi haukagunean eta zer nahi dugun elkarrekin, orduan hasiko gara bidea. Eta askotan gehiago dela, adostasun txiki batzuk eta nahiko zen daitezkela bide bat abiatzeko, eta gero hortik eta etorriko dela konsenso handiagoak. Konsenso txikiek ere balio dutela batzuta lan egiteko. Bai ez dugula zertan uneko unean ados egon behar. Bai, osagarritasunaena nik uste dut asiatik oso garbi euki dugula eta uste dut praktikara ere eraman dugula. Hau da, ezer ez ordeztu. Gaur egun dagoen gauza bat eta funtzionatzen ari den gauza bat ez dugula ordeztu behar, baizik eta osatu eta indartu alden neurrian. Eta ikasi dugu bukatzeko, parte hartzea, bai ez dela, bai ala ez, bai eskaira baten modukoa dela, bai eta beko mailan, nahi baldin baduzu, egon daiteke nahiko gauza komplikatua, bai hasieran informazio ematea badala parte hartzeko modu bat, informazioa jasotzea, baina ez dela nahikoa, eskaira bat dela, bai goiko mailetan, bai agian oraindik ez dugula oso ondo bertan zer dagoen, bai azken batean ze kapazitatea eduki dezakegun politika publikoak elkarrekin sortzeko, bai hor kokrear, bai elkarrekin sortu horretatik, eta politika publikoak, proiektuak eta elkarrekin, bai, gauzatzeko, bai, kogestioaren irudi horrekin. Iruditzen zait, araino oraindik ez garela heldu, eta araino iristeko zailtasun asko ditugu, bai, egon daitezke zailtasun politikoak, ematen du pizka bertigo hor kogestioari buruz hitz egiten denean bertigo sentsazioari bai sortzen dela, teknikoak ere badaude, eta gero badaude, hor ni preokupatzen nauen beste kontua dela horren guztiaren kodifikazio administratiboa, bai, problema administratiboak, bai, hori nola egiten dan modu administratibo batean, hor da, prozedura administratibo arauzko baten baitan, bai, nik uste dut ere zailtasun ugari ditugula eta pentsatzen dut datozen urtetan eta hortik pausuaketan marko diela eta ez dakit asmatuko dugun hortik pausuak ematen. Bai. Vale. Hori apeskat ikasi duguna, bai. Pentsatzen laguntzeko ideiak. Eta esate dizuet hemen bai gauza hauek hor buruan dauzkan gauza batzu diela eta egunerokoan eta batzutan lagundu egiten diatena, bai. Ni 5 puntu ditut, 4 ere izan zitezken, gobernantzaena bitan edo irutan agertu da eta posten nago, benetan ez nekien, ez nuen ezagutzen aldez aurretik eta jardunaldi hauetan eta zera agertuko zen, hor sintonia hori baldin badago asko posten naiz. Hor, 5 puntu dira, lehenengoa lidergoaren inguruan, hor jartzen dut, lidergoarik onena, lidergo berria sortzea albidetzen duena dela. Bigarrena eta aktiboaren nahiko izpotolo dela, baina, badela ideia hori talde moduan jokatzeko ideia, bai, ez bakarrik koordinatu beharko dela, baina koordinatu gune horietatik harago taldetasun hori eta nola lantzen dugun eta nola esentzen dugun. Lan egin behar dugula, eta hori ere ideia hori ere gaur agertu da, lan egin behar dugula terrenoaren gainean, hau da, non egiten dugu lan, bertan zer dagoen kontuan euki, mape hori aldez aurretik egin, bai, eta mape horretatik abiatuta, harremazare horietatik abiatuta, saiatu pizka bat egoera eraldatzen.
eta aldorretatik nik oso garbi harin eza aurreatzen, gero positiba daude. Bai, laugarren puntua da gobernantza, bai, nola gobernatzen dugun hori guztia azken batean, eta ero gertutasunaren idei indarra, bai, esatea gauza batzuk eta egin daitezke are errezago hiri batean baino, eta hiri batean errezago, herrialde batean baino, eta segurazki hori ere badagola, eta herri batean eta aukera asko dagoela. Banan eta minutu bat eta bakoitzaren inguruan. Lidergoaren inguruan. Iruditzen zait, euki ditugun arazo asko eta asko, eta ezin ulertu asko eta asko, hortik eta torri gela, lidergo gatazketan, protagonismo gatazketan eta trabatu egin garela. Baina hemen zein da lehen lerroan jarriko dena eta argazkitan agertu dena. Eta iruditzen zait, hor Euskara Teknikariok eta azken urtetan asko eta asko ikasi dugu Euslan programatik, hor klusterrak eta garatu duen Euslan programatik, eta hor asko landu dute eta hor plantatzen dute, hor alde batetik eta lidergoa eraldatzaile izan behar dela, eta lidergoaren papera, lidergoa sortzea dela, lidergo kolektiboa, lidergo partekatua, lidergo banatua, hortik eta, hor teoria asko eta kontu asko esan dizkidute, gero igual faltatzea guaili barneatzea eta benetan barneatzea, eta hortik eralan, Euslan esan duen hau, eralan proiektuaren gogoan dut, ustut Hermosia zela hor hitzaldi bat egin zuen, hori martxan jartzen zuenean, eta holako irudi bat erabiltzen zuen, esaten zuen, klago, lidergoari buruz hitz egiten dugunean, burura etortzen zaigun lehendabiziko gauza da piramidea, hor irukia, non goian dago, lidergoa goian dago, eta oinarria behan dagoen, eta hortik datorren irudia hori, hor gurditik tira egin behar duen lidergoaren kontua hartzen da. Eta berak ez da zuen guno, buelta, azken batean planteatu lidergoa, erpinean egongo da, oraindik ere, baino behaldean egongo da, eta lidergoaren papean nolabait gainontzeko guztiari eustea. Espazioa sortu, baliabideak eman, eta aukerak bideratu, hor oinarritik eta oinarrian gauzak egin daitezen. Azken batean, mugimendua sortzeko Euskararen inguruan. Iruditzen zait, ez nik hori entzun nuenean, ikusten denuen hor oso aukera polita. Iruditzen zait, gainera hor lidergoa partekatua izatea errezagoa da, horrelako lidergo bat planteatzen dugunean. Kontua ez da, hemen zein egongo den erpinean. Kontua ez da, hemen zein agertuko den argazietan baizik. Eta kontua da, nola lortzen dugun, espazioa sortu, nola lortzen dugun, nola lortzen dugun, baliabideak eman, espazioa sortu, eta jendearen protagonismoa eta bultzatu. Bigarren ideia da hori, koordinazioko espazioak eta egiturak, baina nik uste dut ere hemen bideo bat dago edu jarriko, hemen oharra pasatu diatelako, baina ezagutuko zuei, gainera hau kopiatu genuen hor Gorka Juliok eta hemen zigun ikastaro batetik, eta erakusten zuen hor Arabako sosuak, estorninguak eta nola mugitzen diren, eta nola inolako koordinazio niri gabe daukaten habilidade hori elkarrekin joateko, Eta nik uste dut biologoik eta esaten dute, hori 3 arau besterik ez dagoela, bata, gertu dituzun kide norabide berean egan egin behar duzu, bestela baso zelako. Bigarrena, ez gehiagi urrundu, ondoan dituzun kideen gandik. Ikusten baldin bezua mugitzen dela, zuen mugitu behar zara, kontuz, mantendu distantzia minimo bat, elkarrekin ez jotzeko. Eta horre funtzionatzen du. Askotan hori da, ez begiratu horren beste zilborrari eta zatea ez, hemen elkarrekin gaude, taldetasunare horrela ulertu behar da. Koordinazio espazioak, egiturak beharrezkoa dira jakine. Lehen hau komentatu dut, jendearekin lan egin, jendea aktibatu, jendea almendu, nolabait ezatea joaten garenean leku batera, nunbait eragiten hasi nahi dugunean, lehenengo pausua da mapeo batekin, ikusi bertan zer topatzen dugun, bertako jarrea zein diren,
bai? Jarrera horiek zeintzu jarrera bultzatu behar dien, aktibatu, desaktibatu, sinergia nola sortu, ekintzarako aliantza nola sortu, hortik abiatu, eta beti ere ze horretatik abiatu. Gobernantzaren kontuan, bueno, itxein da, goizean zehar itxein da, igual ez merezi, nik hor jarri dut Ramon Baxokek aipu bat, bai dutu zalako, bai, teorian zegoen daiteke, bai, eskematian, bai, gobernua, definitzen baldin bada horrela, bai, hemen hartzen ditugu erabakiak eta erabakiak eraman behar dien lekura eramaten dira, gobernantza da ez, hemen egin behar badugu, hemen hartu ditugu erabakiak eta hemen gauden artean hartu ditugu erabakiak, bai, hor esaten dute administrazioan, hiru paradigma dagoela. Ez dut, eta paradigma burokratikoa. Administrazioak bete behar hori dauka, nolabait, berdintasuna denontzako berdin, hemen zerbait egin behar bada, kontratatu behar bada, enpresa bat zerbaiteko, hori egin behar da lehiaketa bat. Zertako aukera berdinak emateko. Diru laguntza bat eman behar bada, hau egin behar bada, lehiaketa baten bidea zergaitik, aukera berdinak emateko. Hori izaten du paradigma bat. Bigarren paradigma bat da plan estrategikoena, batzuek esaten zuten amiaren garaia, esan, bueno, guazen ikustea beharran nun dauden, eta egin beharrekoak ere horrena bera ingo ditugu. Eta gero esatu dute hirugarrena dela gobernantzaren paradigma, eta horretara jo behar dugu azken batean. Erabakiak hartu denon artean eta momentu bakoitzean, eta horrekin pixka jokatu. Eta kasik horrekin horrela dutxeko dut, zertutasunaren indarra da azken batean hori esatia, Ni benetaz zidezten dut hori guztia eta herri batean errezagoa dela hiri batean baino. Eta hiri batean errezagoa da herrialde batean baino. Eta nik uste dut aprobetxatzen jakin behar dugula eta nik garrantzi handia ematen diet herri mailako edo hiri mailako proiektu di. Eta igual galdu egiten ez gehiago bestelako mailetan. Eta utziko dut horrela, osea.